Egun on guztioi, mila esker IMH-ri aukera hau emateagatik. Robert naiz, Bai Euskadi Ziurtagiriaren zuzendaria, eta gure proiektuetako bat aurkeztuko dizuet, enpresarian buruz arituko naiz gaurkoan, enpresa sarea euskaraz izeneko proiektua, eta abiapuntu bat jartzeagatik esan nuke hau dela Bai Euskadi Ziurtagiriaren elkartearen proiektuetako bat. Gure lan nagusiena izaten da Bai Euskadi Ziurtagiria kudeatzea, eta ziurtagiriaren bitartez lanean aritzen gara Euskal Herri osoko enpresa, saltoki eta era guztietako entidadeekin. Bai Euskadi Ziurtagiriaren bitartez ibilbide bat proposatzen dugu, eta enpresa horiei laguntzen diegu euren lana eta zerbitzuak euskaraz izatera iristeko bide hori nolabait proposatzen, ez? Lan hortan, guk hainbat zailtasun detektatu genituen, eta enpresarianen bitartez saiatu gara zailtasun horiei irtenbide bat ematen. Zailtasunak, eta asko laburbilduta, 3 dira, normalean maila batetik hurrengora pasatzeko enpresek zailtasuna izaten dute bertan lanean ari den pertsonak euskaraz trebatzeko. Beste zailtasun bat izaten da hornitzaileak, euskaraz lan egiten duten hornitzaileak topatzea, euskarazko produktuak eskainiko dituzten hornitzaileak topatzea. Eta hirugarrenik, guari gara lanean Euskal Herri osoko 1.200 bat enpresekin, eta gure helburua da horien arteko sare bat jostea, ez? Eta horrela ikusi genuen, zailtasun batzuk genituela. Aurrera egin aurretik, jarriko dizuet bideo labur bat, 3 minutuko bideo bat, eta hor azaltzen da zer egiten dugun Bai Euskadi Ziurtagiriaren bitartez. Urrats egiten da bidea, eta horretan ari da Bai Euskarari Ziurtagiria 2000. Urtean sortu zenez geroztik. Urrats asko egin ditu alor sozioekonomikoan eragiten, euskararen ezagutza eta erabilera era guztietako entitateetan areagotzen. Eta urratsek ireki dute bidea. Euskal Herri osoko 100 enpresa, saltoki eta era guztietako entitateek dagoeneko lortu eta erabiltzen dute Bai Euskarari Ziurtagiria. Guztiak izan nahi dugu nide. Munduan ziar, 100 dendatan gauz. Euskariek ez dugu mugarik. Gu ziur gaude! Gertuko eta konfiantzazko izateko ari gara lanean. Euskara sartzen hautenean, konfiantza sentitzen dut. Balioa ematen digulako. Hartu euskararen trena. Gu ziur gaude. Aberatz eta lehiakor egiten gaituelako. Nire taldeak Bai Euskarari Ziurtagiria du. Guk euskara sartzen ditugu golak. Elkar ulertzen dugulako, gu ziur gaude. Euskara da gure jokaldirik onena. Gu ziur gaude. Bai Euskadi Ziurtagiriak 3 maila ditu. Zerbitzuetan euskaraz maila gorena da. Tarteko maila zerbitzu euskaraz emateko gaitasuna duten entitatek eskuratzen dute. Eta azkenik, oinarrizko maila zerbitzuetan euskaraz ematera iristeko bidean daudenek eskuratzen dute. Entitate batek Bai Euskarari Ziurtagiria eskuratu nahi duen unean, Ziurtagiriaren elkartean lanean hasten gara. Entitatearen hizkuntza egoera aztertzen da, horren arabera helburuak finkatzen ditugu, eta baliabideen berri ematen zaio entitateari. Hainbat tresna jartzen da Bai Euskarari Ziurtagiria lortzen dutenen esku. Buletina, Bai Aldizkaria, enpresarean. Urtero, ebaluazio bilerak egiten ditugu eta helburu berriak adosten dira entitate guztiekin. Gure helburu nagusia arlo sozioekonomikoaren euskalduntzean eragitea da.
Bai Euskadi Ziurtagiriaren bitartez, gero eta enpresa gehiago ari da euren jardunean euskara txertatzen. Eta horrek, gizarte euskalduntzeko ere bere biziko garrantzia du. Ohartu gabe edo guztiz kontziente, bakoitza bere inguruan ari da euskara sustatzen. Gero eta gehiago izateak, indarra emango digu euskararen presentzia lan munduan handitzeko. Euskal enpresak mundura zabalik daude. Kalitate handiko zerbitzu eta produktuak eskaintzen dituzte. Elkarrekin urrats biziak emanez, euskarak aurrera egingo du arlo sozioekonomikoan. Gertukoak eta lehiakorragoak izateko eta gizartearekin erantzunkizunez jokatzeko. Bai euskarari ziurtagiria. Urrats biziak. Orduan, ziurtagiriaren bitartez hori da egiten dugun lana, eta esan bezala horri lotuta sortu zen enpresarean proiektua. Enpresarianek baditu hainbat helburu, laburbilduta esango nuke helburu nagusiena dela euskaraz saritzen diren enpresa eta profesionalen arteko sare bat osatzea. Hori batetik, bestetik nahi duguna da plataforma batean jarri guztien enpresa guztiak erabiltzeko moduan euskaraz dauden produktu eta zerbitzu horiek. Nahi duguna da enpresak eta profesional horiek euren artean aritzea, beraien artean hitz egitea, beraien artean proiektu enpresarial berriak sortzea. Eta hori dena nahi dugu euskaraz egin. Hau da, euskaraz garatzen ari garen proiektu bat, eta euskara oinarri hartuta nahi dugu beste hizkuntza batzuetara ere zabaldu. Proiektu gaztea da, 2010ean hasi ginen lehendabiziko urratsak ematen, honen inguruan esperimentu batzuk egin genituen, ze guk ere ez genuen oso garbi nondik jo behar genuen, eta 2010ean jardunaldi batzuk antolatu genituen, hori ikusi zen bazegoela behar bat, hasi ginen horren inguruan buelta batzuk ematen. 2011an ja enpresarian.org plataforma sortu genuen, eta plataforma hau ere aldatu da denborarekin, hor hainbat atal agertzen dira, eta funtsean bertan enpresek eta profesionalek aukera dute euren artean aritzeko. Hor badaude hainbat atal, beraien interesekoak direnak, eta horietako batean elkarlanerako txokoan saiatzen gara enpresak euren artean harremanetan jartzen, eta ez dakiz hornitzaile behar baldin badute, hor topatzeko aukera izan dezakete, beste enpresa batekin elkarlanean aritu nahi baldin badute proiektu zehatz baten inguruan hor ere badute aukera hori konpartitzeko. Hau da, esan bezala, enpresak euren artean harremanetan jartzeko modu bat. Momentu honetan 130 bat enpresa daude bertan, eta bertan parte hartzeko gainera izena eman behar da, eta esan bezala gonbidatuta zaudete bertan parte hartzera. Badugu atal bat, azoka deitu dugun, azoka virtual bat dena, eta bertan agertzen dira momentu honetan parte hartzen ari diren enpresa guztiak. 130 enpresa biekora agertzen dira, eta bakoitza ze alorretan aritzen den, ze behar duen, ze eskaintzen duen, eta hor ere aukera dago beste enpresekin harremanetan jartzeko, edo hornitzaile bat, edo produktu edo zerbitzu zehatz bat euskeraz behar duen enpresak hor badu gune bat hori aurkitu ahal izateko. Esan bezala, 2011an sortu genuen tresna hau, eta oraindik ere garatzen ari da. Ari garaten gabe hobekuntzak txertatzen, eta beharrak detektatu ahala barneratzen ditugu hor bertan. Ibilbide horretan, 2012an mugarri nagusi bat egon zen guretzat, ze hor lortu genuen Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hitzarmen bat, lankidetza hitzarmen bat, proiektu hau garatzeko eta era berean azoka bat antolatzeko. Euskaraz aritzen diren enpresen eta profesionalen azoka bat. Lehendabiziko edizioa iaz izan zen, kursalen, eta hor parte hartu zuten 200 bat enpresek, eta hor partaidetzan nahiko zabala izan zen, estanak egon ziren,
hitzaldiak, produktu eta zerbitzuen aurkezpenak egon ziren, dinamika batzuk egon ziren enpresak euren artean harremanetan jartzeko, eta bar. Esan bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin lortu genuen hitzarmen hori mugarri bat izan zen guretzat, eta hitzarmen hori berritzen ari gara ordutik. Honetarako gainera lortu genuen beste instituzio batzuen lankidetza, kasu honetan Donostiako Udalarena eta Kutxa Fundazioarena, eta une honetan ari gara aurtengo jardunaldia izango dena antolatzen, azoka formatuan 2 urtez behin egingo dugu, baina aurten adibidez datorren astean gainera Arrasateko Garaia Berrikuntza Zentroan egongo da fast dating saio bat, bertan hitzaldi bat egongo da hasieran orkestrak eskainiko duena, lehiakortasunaren inguruan arituko dira Maria Jose Aranguren eta Mikel Navarro, eta ondoren fast dating saio batzuk egingo ditugu enpresen artean. Bertan parte hartzeko fast dating saio horietan parte hartzeko izena eman behar izan dute, eta une honetan uste dut 41 enpresa daudela fast dating saio horietan parte hartzeko. Eta, esan bezala, tarte horietan, 10 minutuko bilera motzetan, aukera izango dute beste enpresa batzuekin hitz egiteko, eta aztertzeko posiblea den euren artean ekimen enpresarial berriak sortzea euskaratik abiatuta. Esan dizudan bezala, fast dating saioan izena bateko epea itxita dago, baina aukera dago nahi izan ezkero hitzaldira bertaratzeko, edo, fast dating saio horietan momenturen batean enpresaren bat libre geratuko da, osea, aukera ere egon daiteke libre geratzen diren horiekin hitz egiteko. Etorkizunean zer? Etorkizunean nahi duguna da proiektua sendotu. Aipatu dizuet, Gipuzkoako Foru Aldundiaren lankidetza hitzarmen bat badagoela, beste administrazio batzuekin ere aritzen gara, Arabako Foru Aldundiarekin ere aritzen gara, iaz Donostiako Udalarekin, aurten Arrasatekoarekin, iaz Kutxa Fundazioarekin, aurten Laboral Kutxarekin, hor instituzio diferenteak ari gara implikatzen, eta erronka bezala jarri dugu beste sail batzuk implikatzea proiektu honetan. Hau ez da bakarrik Euskara Departamentuei dagokien proiektu bat. Euskaraz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara, lehen Krustarreko lagunek esan duten bezala, industriaz ari gara hitz egiten, eta beraz beste sail horiek ere implikatu behar dira era honetako proiektuetan, industria, berrikuntza, eta bar. Beraz, bada garaia topiko horietatik aldentzeko eta Euskara Departamentuetatik ateratzeko beste sail horietara ere iristeko. Enpresarianekin ere ari gara, zerbitzu eta produktu berriak sortzen. Une honetan ari gara garatzen Lansarean izeneko proiektu bat, eta espero dugu aurten abendurako kaleratzeko moduan egotea, eta hori izango da lan bilatzaile bat. Lan bilatzaile bat, eta eraberean izango da tresna bat, enpresek erabili ahal izango dutena euren lan deialdiak euskaraz kudeatzeko. Gaur egun ez da golakorik, gaur egun badaude beste plataforma batzuk, Infojobs, Infoempleo eta bar, eta horiek ez dute ematen hautaketa prozesuak euskaraz kudeatzeko, eta beraz, plataforma honen bitartez hori ere eskainiko dugu. Eta, nagusiki horiek dira, nahi ditugu enpresa berriak erakarri, ari gara harreman plan bat garatzen sindikatuekin, enpresa eta kooperatiba elkartekin ere ari gara harremanetan, eta nahi duguna da, horiek ere erakarri proiektu honetara. Azken finean, eskaintzen ari garen tresna hau, nahiko baliagarri izan daiteke enpresa munduan. Eta bukatzeko, laburpentxo bat.
bezala, datorren astean egongo den fast dating saio horretara gonbidatuta zaudete. Gonbidatuta zaudetera berean enpresarian.org-en sartzera, bertan izena ematera eta enpresarianek eskaintzen dituen aukera horiek erabiltzera, eta dozein zalantza edozein iradokizun izan ezkero, gurekin jasaitezkete harremanetan plataforma horren bitartez. Eta besterik ez, mila esker.